Fermin Muguruza, komandantea, Gabon. Haupa, kaixo. Belodromoa, ze izan zen hori? Ze izan zen, Olioipurdia, guztiontzat izan bazan 3.000 pertsona hor, Olioipurdiakin zutza zer? Benetan itzela. Ikusten dut, orain adibidez bideo hori edo zein argazkia edo azten ezenean gogoratzen zer izan duzen ura eta ez dakit zerraio gertatu zen. Zebait oso berezia. Osa, denok bat egitea, denok arnazte aldi berean, denok oiukatze aldi berean, sekulako beharra genukan denok eta batez ere guk lantaldekook eta nik berezeki ez, nik hori somatzen nuen. Eta batzutan esaten dut ez, zertarako egiten ditugun gauza guztiak, esforzu guztiak, sufritzea, aurrera jarraitu behar dugula eta gero esaten duzu horrelako egun baterako ez. Begira, egon zen Angela Davis kafean zokean eta guak egin genion omenaldi bat. Eta hori omenaldiaren jamaieran berak hartu zuen hitza. Eta berak aipatu zuen Nina Simoneren kantu bat, ez? Eta kantu horretan, Nina Simonek abesten du, gustatuko litzaiokela jakitea zer den zoriontsu izatea, ez? Une batez. Eta hori Angela Davisek esan zuen, une horretan, berak posible zuela esan, basekiela zer zen zoriontsu izatea. Eta nik hori posible dut esan, ez? Une batez ikiera edo, egun horretan, egun oso izan zelako zoragarri, baina batez ere belodroman ikustea horako indar kolpe hori, ez? Ze amodiozko ere bai eskaintza denentzako, ine hori ere bai, jakina. Orduan, ez dago, oraindik ez dira asmatu olako hitzake, olako gauzak azaltzeko. Ez, baina egia da esaten dezuna zoriontasunarena, ez da, azken finean nik ere hori ikusten dut, ez da, zoriontasuna azkenean bizitzan zehar dituzun unetxoak, ez da, eta une hori oso berezi izan zen, zuk esan duzuna, nik agian hori ez dut inoiz bizi, belodromo zine areto, interaktuazio bat egon zen. 3.000 pertsona egon ginean txalotzen, negarrez, garrasika bizitzen. 3.000 pertsona bihotz bakar batekin, ez da? Eta amorruarekin, eta pozarekin, eta serrearekin. Izugarri izan zen, hori lortzea? Nik ere ez dut inoiz olako hori bizi, eta gero jende askorekin elkartu naiz, eta jende asko idatzi dit, eta denek berdin esaten diate, ez? Eta jende ateratzea kalera oiukatzen gora inoa, eta ez dakit. Horako gauza batzuk errepika ezinak dira, ez? Eta hori hor gelditu dira. Joan zirenentzako, benetan itzela. Eta orduan gero esaten duzu, hau dena egin dugu, eta hau nola eskertu jendeari bai, ez? Bueno, ja egin dugu hau, eta eskertzarik onena izango litzateke, jarraitzea lanean. Jarraitzea, oso polite izan ziren filman zati asko ez da, baina bi ari daude oso kutxun, orentxe bat esan duzuna, Inigorena, Anaiarena, oso omenaldi polita egiten zaio, ikusten zaio gainera, biok ikusten zaituzu pelikulan, ez da parrez hitz egiten horrek daukan konplizidadea, eta gero beste alde batetikan salurekin, salutregirekin, egineko zuzendariarekin ikeragarria izan zen ere, ez da, zenbat gauza uztartu ziren? Bai, Inigorena argi dago, horren beste aldiz esan dudan, hau berari eskainita zegoela, eta gero terapia bat modukoa izan zela pelikula hau egitea, eta bizitza eman egin geneola animazioaren bidez, eta orduan biok asmatutako, nik asmatutako beste gidoarirekin batera horrelako lerroak. Ez balizko elkarrizketa bat posible zena ez, garai hartan, bere alabak, Inigoren alabak izan zian, baina hori benetan gertatu zen, hori hala izan zen. Eta ez hori asmatu dugu, baina izan ziteken. Izan ziteken oso litekena zelako, eta orduan aztea igual modu serio batean eta gero batean joatea beste eremu batera. Ez orduan aztea parre egiten eta bukatzen den bezala, ez. Horrek gero aukeran baten zegoen gainera, zenbait lerro, gainera, gero zabaltzeko pelikulan zehar ikusten direnak. Orduan zoragarria eta gero ja hasieran baita ere ikustea bera zu atrapatu arte jotzen, ez? Edo azken gu dantzan ere bai gero Nikaragua sandinistan edo zenbait tabernan, Nikaragua sandinista abesten, eta gero azkeneko argazkia berari eskaintzen dioguna jartzen duena, ez? Berari eskainita dagoela pelikula hau, hor somotokoa, ez? Ara joan zenean brigadista moduan. Orduan, amodio zera hori izugarri izan zen, ez eta horrendik andolua igual ezin pasatu izana, ez? Igual ezin izkoa delako horrendik, igual betirako gelituko delako hor, horre lagundu zian ere bai asko. Niri, eta horra joan ziren guztiak, ez? Ikustea Inigoren seme alabak eta gure seme alabak ere bai denak elkarrekin juligan bezala. Eratzutan esaten, ze gertatzen ari hemen?
altxatzen ziren oiuka. Eta berekin batera jende pilo bat, orduan. Horiz dakit ez da... Lehenengo segundutik gainera, estenografia hori montatu zenuna, aktore guztiak holtza gainera, eta dena txaloka, ematezun ez dakit ze futbol talde bakizu orain, juligan eta zitzeiten, ikeragarria zian izarrak denak. Bai, eta kontatuko dizut orain txabertan etorri nezelako Argentinatik, ez? Hori da. Horun, klaro, baiek, joan ziren horra, eta horun oso lotxatuta zeuden. Baina nola, zer egingo dugu, eta hori dena prestatu genuen, eta nire, etorriko zarete, eta horun Rosarioko estudiotik, Che Guevara jaio zen tokitikan datoz, eta hemen dauzkagu, bi izenak zan dituen, Palos Futxizi eta Daniel Zeleti. Eta horren ateratzen zinen bizkarrez, buelta eman zutenean, eta ikusutenean, 3.000 persona horiek zaloka, izutu zirela. Eta sartu izan ziren, ahaztu zitzegun zuri bezarkada bat ematea. Eta horren horiek esaten zidaten ez, baina zer zen ura. Horren, klaro, gero gainera, hori bukatu zela, eta horren gogunean, jendeak aletikan, los argentinos! Eta deitzen zietela konbidatzeko tabernetan. Horren, ahi joan dira, Argentinara berri hori sekulako esperientziarekin. Benetan, pena merezi izan duela hau egiteak bakarrik bizi izan genuenaren gatik ez. Sentsazioien gatik, eta esaten dezuna, oraintxe etorri berri zera Argentinatik. Argentinan ere arrakasta itzela jende asko, eta hor ere ikusi duzu asko maite zaituztela, gustatu zaiela pelikula, eta munduaren bestaldean zaude, hori ere ikeragarria da. Bai, lehen haugetik gan hori salurena, ez, barkatu, gaitu da zuela ez dizut esan... Salurena. Salurena. Orduan salurena, niretzako oso garrantzitsua zen, ez? Niego nintzen, justo sartu nintzen, Inigo joan zen Nikaraguara, nigo nintzen egin irratia sortzera, hori bilin nintzen, eta hori biltzen nintzen, gainera, ez, Josu Muguruzarekin, baina gero zegoen salu, ez? Eta hori, ez dakizu zemina eragin zidan, den hori, ez? Jon Prazaola kontatzen du making of-eanek, ze kolpe izan duzen, batean egin itxi zutenean. Eta hortik hasen bat urtetara, batean ilegala deklaratzen dutela itxiera hori. Baina ja, lokal eta proiektu guzti hori bertan bera ez da gero garatera, ez? Baina gero baita ere, 8 urtez egotea gartzelan. Egunkariarena baita ere ez du epatuko, baina ja bakigulako, baina zarurekin gertatu zena eta ez egotea horrelako kasetarien arteko altxamendu bat Europa osoan, edo mundu osoan esatea, badagoela kasetari bat gartzelan dagoena, eta gero gainera deklaratzen denean ilegala izan zela egin zuten autu hori. Orduan ni beti pentsatu izan dut, benetan salu merezi zuela omenaldi bat, ez? Eta ikusi nuen, zenbait tokitan agertzen zela, baina pelikula hau baita ere berarentzako da omenaldi bat, ez? Adierazpen askatasunaren aldeko aldarria daukanez, argi eta garbi, salutegi hor egon behar zuen. Eta oso politia izan zen ez, eta zera zenean, gero bera gainera, hora dira zuzen, ze humorea daukan. Ze humorea izan zuen beti, ez? Nolako izan zen, eta orduan ze humorea. Beti indartsu, beti hor. Besarkatu genuenean elkar eta altxatu zuenean ukabila, lehenen bi ukabilak, ez? Altxatu zituenean, eta jende guztia zutik txaloka, ni izan nun, hori, hau baita ere... Horreitik olio ipurdia. Bai, nire alan nago. Berezia, sentimentuz betetakoa da. Pelikula guztia, pelikulak borobiltzen duen guztia, eta hori, Argentinatik, galdetu dizuana, oraintxe Argentinatik etorri zelera, han ere oso berezia izan dela? Bai, gertatu den izan da, alde batetik ni joan nintzela Argentinara lan egitera, hango estudio batekin, duela ja 8 urte, lehenengo pelikula egiteko. Eta horren pelikula hau egiteko, gelditu ginen behar genula koproduzio bat egitea, ez? Finanzazio aldetikan, larri genbiltzala, sartu ziren, lortu zuten, eta horren orain joan gara, han estrenatu delako. Han urriaren 20an estrenatu da, eta horren lehenago egin genuen urrian 18an egin genuen aurre estrenaldi bat, eta gero Rosarion, hauek beraien estudio bukatuta dagoen herrian, egin genuen beste aurkezpena, baina 18koa izan zen berriz ere itzela, ez? Eta pizkatoria, belodromoko giroa, ez? Ezin da horren beste izan, baina joan ziren 800 persona, areto batera antolatu zela kriston pantaia arraldoia baitare, eta jende guztia abesten kantuak azeratik. Esan berda ni 84tik handauka harremana Argentinarekin, ez? 82an jasi nintzen joaten Mexikora, eta 84an azten gara Negu Gorria taldearekin egiten Argentina, Chile, Uruguai, Mexiko berri ere, eta gero nila batez ere Kolombia, Venezuela ere bai, eta herri horietan nahikoa desiente datu da nik egin dudan guztia.
Argentinan, Txile eta Uruguayen, ez? Hegoaldeko konoa ditzen zaiona. Hor batez ere, joan nintzelako, 94an, ja lan egitera Todos tus muertos taldearekin, bereekin lan egin nuen, lagundu nien ekoizpenean, kantuak idatzen izkien, lehenbiziko bala egiten zuten, ere bai zuzenean, orduan, imaginatzen zuze harremana, ez? Eta gero joan naiz beti gauza guztiak aurkeztera. Du taldearekin egin nuen erikateak, brigadistakekin grabatu nuen, kontrabandarekin 2004an, pelikula guztiak aurkeztu ditut, bai Checkpoint Rock, bai Zuloak, baitaren gero Nes Music Stationentzako egin dituen pelikulak, argitaratu zen ere bai komikia Black is Beltza, lehenengoa, eta horren gerra, ere bai espektakuloa, antzeslan egin nuena Raúl Refri eta Albert Plarekin egitera joan ginen baitare Argentina, Txile eta Uruguaira, eta horren jendea jarraitu ahal izan du, ez? Horren badauka Kriston Kuadrilla, Kriston Lagunpilla, eta beraientzako ere bai izan zen pandemia eta gero elkartzeko lehenengo momentua, ez? Olako kitaldi baterako, kontzertua dodelako, baina batean hori elkartzea jende militantea, jende engaiatua, eta urte asko pasan eta gero nendikan bizirik dagoena. Beraz, sekulako izan zen berriz ere, eta azkenen gelitu nintzen hor, argazkiak genituen jende guztiarekin, bueltatu nahiz ez dakizen kamisetakin, ez dakizen liburukin, banderolak ere bai, barras bravas eta hola antifascista diren talde batzuetakoak ere bai ekarri dizkiatelako, eta oso hunkigarria izan da. Eta gero jende guztia tortzea, eta sentitzen dut asko zure nahiarena eta horrela. Bai, eta izo polita den, horrek laguntzen du, dolu horretan, ez da bide horretan ere, aurrera egiten. Bueno, momentuan usten zaitu ere bai jota. Claro. Baina gero laguntzen dizu ere bai, laguntzen du. Ze polita den, egin genuen guztiak, daukala bere... Badaukala gero hemen pizka bere rekonozimendua. Bai, badaukala eta ez da gutxi, eta jakin behar da esaten ere rekonozitzen zer eta noiz. Ainhoara bueltatuz orain, ze garrantzitsua zenbat gauza, lehenengoan egiten duzun bezala, Ainhoan ere ikusten da, ze ibilbide ez da, Euskal Herriko zenbat mugarri izan diren hainbat lekutako isla hartuz, berdintzait, Kurdistanen dena buelta eman eta bukatzen da Marseillan ez da, lotura. Zean iztasunetik ikasten zera horra, Malekoian, Habanan, zen izango ote da hau, ez da? Sarrera hortatik nik uste ja hor belodromuzia parrezekin ala esaten. Zein da hau? Gainera polita da justo Sarri nendiek jarri zuelako bere personaiari gahotxa. Bai. Sarrik eta gero, eta Isidrok ere bai bereari. Nik uste hori izan zala benetan, ze entzun genuen denok, esan genuen, Sarri da. Osa, bera da, badakizu. Eta, orduan, ibilbide hori, zean iztasun kultural ikusten da, hizkuntza dena, ez da, ze garrantzitsua da guzti horren batzea. Beira, eta hizkuntza aipatzen duzula, zerbait, oraindik ez duan ikusi hortikan aipatuta, eta ordea Argentinan bai, zenbait Euskaldun berri zeudelako, eta nizan, Ainhoa ere bai Euskaldun berria da. Nik hori oraindik defendatzen duelako asko, eta horren, haizu ez dabe hauek txoroak ateratzen direnak batzutan, Twitterren edo hortikan, baina noiz arte izango da, eta nezak Euskaldun berria, nik izan nuen, uste dut titularra izan zela, izango nahi zilarte. Nik autua egin nuen, eta nik ikasi nuen. Eta hori, errekonozitu behar diegu Euskara ikasten dutenei. Eta izan behar dute arrotasun hori. Beste guztiok ere bai, jakina, mantentzen dugulako edo eusten diogulako hizkuntzari beti zaila izango den une guztietan. Ja, esaten genuen, aspalditikan, globalizazioa dator, beti eutsi beharko diogu hizkuntz txiki bati, ez? Eta orduan, claro, nik esaten nuen, aizu, berak ikasten du, Euskara, eta orduan gero etortzen da Euskal Herria Euskalduna dela, ez? Berak eskatzen du, niri irakutsi dazu Euskara, ez? Arrea berriro juteko edo azaltzeko. Joan edolako, eta 3 urte beranduago, 98an, ez dakigu zertatu den hor, 3 urte horietan, dakiguna da etortzen dela Euskal Herrira, eta Euskaraz hitz egiten duela. Orduan bai, alde horretatik oso polita zen niretzako, eta desente gainera orain aipatzen dena, ez? Ea, pelikuletan hori garatu behar den gehiago edo ez. Eta hori da gauza bat nik asko defendatzen dudana, ez? Tokian tokiko hizkuntza entzun behar dugula. Horren, nik ulertzen du, eta gero, azpititula jarri, eta aurrera. Eta aurrera, hori, nik bakite, beste zen jende bikosleak eta horrela, beste adiez umentzako ere bai, beste hori ez pelikuletan eta horrela, igual bai, igual ez dara, hori jende asko ikusten du manga adibidez, eta japonera, ez da. Baina, asuntoa da, pelikula honetan, zu basoa zela zeharkatzen mundua, eta horren tokian tokiko hizkuntzak hor daudela, ez? Gu gero, gainera, sortzen dugu egora niretzat oso polita dena, eta euskara entzutea Libanon.
zergatik ez. Eta orduan hori horitzen ez batek esan zira, baina ez da, espainolez hitz egiten zuen batek esan zira, ez da, pixka esforzatua. Begira, gaztelaniaz itzengo laute, seguru normalak iruditzen zizaizu. Claro. Euskaraz ere bai. Eta oso horreza, gainera, holako familia bat, hori euskararikiko daukaten militantzia hori esaten, ostras, euskara ikasiko dut, euskara defendatuko dut, eta horren semeak hitz egiten du, eta mazteare bai, pasatu dira, 21 urte, elipsi bat egon delako, ez. Baina gero baita ere, entzuten dugula, arabiera, eta entzuten dugula frantsesa, eta inglesa, eta gaztelania, eta zenbait, asento ezberdinekin, entzuten dugulako kubatarra, entzuten dugu asento baita ere kastizoagoa, ez, Antonia Datorre egiten duena. Baina bai, nik 60. hamarkadan hemen mundu honetan nengoen eta horren dokumentazioa handia egin nuen prestatzeko aurreko pelikula, ez? Beste gidoileraekin batera. Baina pelikula honetan ni hemen nengoen. Eta zer baldin badaukat da, memoria ona. Eta horitzen nahi gauza askotaz. Baina gero dudarik gabe, gero joan nahiz ere bai, dokumentazioa handia egitera. Eta horren polita zen niretzako baita ere bidai guzti hau egitea bukatzeko Marseillan. Ez da, justo, orain ja, datorren hilabetean hasiko garela Ipar Euskal Herrian eta Estatu Frantsesean, azaroaren 16an estrenaldia egingo dugu Marseillan. Marseillan, hor, tak. Eta Basilea Sanzuztenekoak ere bai etorriko dira, eta bueno, atera zen hor justo, Basilea Sanzuzteneko bat, atera zen papet jali, eta zegoen ere bai, arrituta zer da hau. Zer da hau. Euskaldun hau ez zoroa daude, ez da? Bai, hori nahikoa orokortu zen, kanpoko jendearetan, lehenengo Ariadna Gil zeroen eroen ondan, eta jendea atera zenean Loteria Nazional, eta jendea txistuka, eta nire Ariadna Gilik esan zian, hau bakarrik eltatzen da Euskal Herrian. Bestetuke guztietan ja, jendea dago domestikatuta. Eta horren hemen apalduta dago, eta horren hemen zer, eta zai Euskal Herriko jendeari bendikan, kanpora ez dakiz, eta hori da horren zanion. Hemen gaude. Arrotasun puntu hori, Hori da nik izan, hemen hori indikan, ez gaude gareituta. Oso garrantzitsua da, guantxe esan duzuna, zuk memoria handia daukazula, eta eskerrak behar dugulako. Memoria handia daukazu, eta hor pelikulan zehar, memoria kolektibo hori, memoria kolektibo politiko hori. Osea, beldurgarria da, ze hasiera-hasieraetikan, bai, Ainhoa Joanetikan, Euskal Herrira etortzen danetikan, eta ikusten da hor, drogarekin hasita, heroina, zerrekarri zuen, eta maiera arte gerrazikin esan edet. Ze garrantzitsua dan, da beste behin ez da, belodromoan ikusi izan, aserre hori, ze garrantzitsua dan memoria kolektibo hori, memoria kolektibo politiko hori, hor geratzea, hor esatea, hau gera, hau eginda, hau gertatu zaigu? Bai, batez ere ikusentzunezkoetan bereziki, Ramon Agirrek esaten duen bezala, ez, etengabean saiatzen ari direlako inposatzen, berzio ofizial bat, ez? Eta horren beste olako gauza bat, ateratzen denean guk geu kontatuta. Gu denor, gure taldearekin jotzen, eta gu ikusi genuen, gure ondokak nola erortzen ziren ere bai heroina jota, heroinaren ondorioz, eta ikusten genuen gerra zikina zer zen, eta gal, eta gero barne ministro bat zegoela hori implikatuta, horren gobernu batek nola antolatu zuen hori dena, eta hor josune momentu batean klase magistral bat egiten du, bai, Mitterrand eta González oso lagunak. Orduan nik uste dut hor batean jendeak ere bai gurekin bat egin zuen, esan zuen, zein ordua jaloko gauzak asaltzeko, kontatzeko, ez? Probatuta daudenean jada, baina dena eskutuan dago, ez? Inungo sekreturik ez danean, baino, ezin publiko egin. Hori da. Orduan, oso garrantzitsua zen niretzak, ez? Bereziki eta gero nire lantalde guztierentzat, ez? Esatea, guazen hau kontatzera, ere bai. Hori, beti saiatzen ez, asaltzen adibidez, Imanol Zinkunegi loturako jendea, ez? Imanol Zinkunegi izan zen animazio zuzendaria. Eta Donostia Erotorun berak, berari esker ere bai, aldatu dugu teknika animatzeko, eta, bueno, I+D, izugarria egin genuen, sekuentzia bakoitzan era nola posible genuen, hobetu teknika aldetikan, eta bera hortan baizua izan da, ez? Berak eskaini zidan hori ez froga bat egitea, eta aurrera egin genuen horrekin. Eta berak hori zaten zidan, zen ordua kontatzeko horako, guk hori kontatu behar dugu ere. Eta alaxe egin dugu, eta gero ere bai, zelatza den, momentu batean, heroinarena, ez? Basoen lerro bat, gero aldatu genituen, gizu ez dakiz bat idazkera egiten duzu. Baina momentu batean, imaginatzen zu, Josunek esaten zuela, heroinaz hil diren guztiak, ere bai, violentzari biktima dira.
Eta horren, bueno, gero, igelitu zen, beste gerra ziginera beste arma bedela, eta baina nik hori, ere bai, nik uste dut hasi behar dugula aldarrikatzen, eta zenbait jenerekin. Eta borobila. Nik uste dut hori, homer dugula aldarrikatzen. Beste gauza bada, hori ez, Aitortza gutxi oraindik ez da, lare ikusten da, denetarekin. Deus ez, eta gainera, oso izkutuan, eta horren zenbait jende hilden, zenbait jende gero iesaren ondorioz ere bai, hil zitzaigun, eta erdi eskutuan ere bai, ez? Hori zenbait liburutan orain hasi dira zenbait gauzak ateratzen, baina etortzea beharko, behin geniek ere bai, lagun guzti horiei, ez? Hoi da, bintzate isiluenetik atera. Ze garrantzitsua, ze ahaldundua, Ainhoa, emakumea, beltza, indarra, nik ez dut ezagutzen gizonezko asko ere, seguruen, baina ez dut ezagutzen emakumea, tetzanik atera belodromotik urrungoan ikusi dunetik, horrela, ni bintzat atean itzan, ez da egit nola esan, 4 zentimetro handigo indartua, ikeragarria, ze garrantzitsua. Bai. Alde batetik gu prestatu genuen personaia, ez? Baina gero ere bai, beti komentatzen duan, Maria Kurinsankek egin zuen lana. Hor egon zen, gainera, elkar hartu eman bat. Guk egiten dugulako animaziozko pelikuletan kontrako prozesua. Normalean, grabatu egiten dira erreferentziazko ahotsak, eta azkeneko ahotsak grabatzen dira, behin, gainera, Espainietako sinkronizazioa eginda dagoela. Eta orduan hori bikoizlariak, horregon behar dira, ez gu egiten duguna da aldrebez. Lehenengo pelikulek eta honekin ere bai. Eta egiten duguna da, alde zaurretik grabatzen ditugu ahotsak. Eta orduan, ahotxo ematen digu kriston indarra. Eta gero, marrazkilariek hartu behar dute, eta animatzaileek hartu behar dute, grabatu duguna, eta hori adierazi, baina ez bakarrik Espainietan baizik eta aurpegian ere bai. Horregatik zenbait jendek, esan dezegun aurreko pelikulan, zenbait protagonistak bazukatela antza eta guzti antzeslekin, eta zaten horrez, segurazki, joan garelako horren muturreraino, ea lortzen dugun, ez bakarrik zer esaten duen baizik eta nola esaten duen adieraztera, marrazkien bidez, azkenean keinuak eta guzti hartu izan ditugula. Eta pelikula honetan, denekin ere bai egin du horrela, baina batez ere, Ainhoa da protagonista nagusia, jakina, eta horren, Maria Kurinsank bilakatu zen Ainhoa. Bakizu dagoela teknika Stanislavski edo, Robert De Niro eta Marlon Brando egiten zutena, berak hori egin zuen. Eta berak esaten zuen gainera, bera daukalako, aita Granadakoa, baina Granada Kubaren ondoan dagoen irla horretakoa, eta ama euskalduna, ez? Eta identifikatu zen erabat protagonistarekin, baina gero nik gehiago eskatzen nionean gehiago ematen zuen. Eta orduan nik ere bai ikusten duenan orain marrazkia askotan bera ere bai ikusten dut, ez? Bateratu egin dira, ez da azken finean. Nik ala uste dut. Orduan horregatik iruditzen zait oso garrantzitsua dela, ez da bakarrik zer idazten dugun, denen artean nola lan dugun personaia, azkenean hor gidoilari taldea, gehi analistak, kiston jende pi esartu duena, hor hori ez bere ekarpena egin duela, baizik eta gero ere bai, dudari gabe, nola marraztu den, eta nola animazio ematzen, baina Maria Kurinsanken lana itzela izan da. Bilak batera geldituko dira azkenean, Maria eta Ainhoa, bilak bateratuak. Esan duzu, nik gehiago eskatzen egon, segozu egileak gogorrazea, zuzendari bezala, perfekzionista bazera, ondorioz, Bai, oso... Lehen gurean irakurri nire elkarrizketa bat, Susana Martineri, berak egin duela komikia. Eta hon irakurri nire elkarrizketa gizon parragotan, ituen esaten solako batzutan, blokeatzen zizkidala WhatsAppa. Eta nire esan... Eta zuetzinan enteratu, blokeatzen zizkidala. Nik esan nion, eta deno artean esaten dugu, eta elkarrizketetan gauza batzuk pizkat, exageratu behar ditugula, ez? Baitare edo boutadera iritsi gabe, baina baitare gauzak batzuk horrela, bota behar ditugula titular batzuk, bestela, joder, ez dago, clickbait horrenpean gaudela, click amua, ez? Dituko gineoke, click amua horrenpean gaudenez, baina iritzen zidan ezkizton grazia, esaten zuako intenso, bidaltzen izkiola ez dakizen bat gauza, deitzen niola pilo bat, eta hori egia da. Gero ja blokeatzen nion, ikusten hori, bera bota zuela, eta hori botean bidean nion, baina blokeatu zen edala. Hala eta guztiz ere, ez eta ere gaizki iruditzen, asteburuan, batean ni ikasten badit informazio bat, eta nire asteburuan, aste naiz bidaltzen, kantuak, pelikulak, bideoak, testuak eta artikulak eta denetatik, eta hori momentu batean asteburuan arnaz hartzean dago eta astenean berize, tak, desblokeatu, eta ea ze fila dira Ferminek. Adibide hau, guztu polita dela,
Ez dakit horrela egin zuen, parra botak genituen hori narrapatzen duenean berriz izango du, baina beneta blokatu ninduz. Bueno, orduan Goin hori ezin dalako begiratu, ez dela zerrendan begira, zeinek blokeatuko. Aukera dago, hori egiteko. Ez dakit, enteratu emarko zera. Bueno, ikertuko dut, jakiteko urrengoan, ea norbaitek hori egiten dian. Oida, punto gorila. Norbait, ari bada lanen nerekin, ea hori egiten dian. Orduan hori alde batetik. Gero, antzes lanekin, ni imagina zazu horregatik batzutan, baita ere da esateagatik, ez, ni naizela musikaria eta gero zuzendaria. Orduan ni banoa bilatzen musikalitate bat. Alde batetik aktin bat, baina aktin horren barruan baditugu hitzak. Eta ero hitz horiek animatu behar direnak Espainietan eta aurpegi batean eta gorputz batean. Orduan, nik musikalitate bat bilakatzen dut baitare horretan, ez? Esaldi bakoitzean. Eta hori intensiatea, eta gero igual baitare, momentuak eskatzen duen zera hori nik eskatzen dut. Emozio hori eskatzen dut gabean. Esaldiz esaldi. Horrela guazen lan egiten. Eta errepikatzen dugu, eta gustora gelitu arte, ez du pakean usten inor. Imagina zazu, eneko zagardurekin zagertatu zen. Egin genuen dena. Eta entzun genuen berriz hasiera eta zan nion. Uste dut amaieran ja dena zegoela oso bero eta hobeto dagoela, zan ziar. Guazen dena errepikatzera. Eta dena errepikatu genuen. Eta gustora biak. Dudari gabe, bai. Animazioak hori daukan, ez? Oso luzea dela, eta horren, oso nekagarria, baina etengabean badituzu gauzak ospatzeko, ez? Aurrera pentsiki bat egiten duzu, eta zizan da, gaur eneko egon da, zizan du da. Eta joan naiz Bartzelonera, baina Darko Perik joan behar zuela egitera Milanen pasarela, ez dakizer, baina hemen egon da nirekin eta hemen grabatu du, eta hori ahotsen aldetik ez, baina gero etari dekoratuak, animazio txikiak, eta baina ea zorrotza nahi zen, oso zorrotza. Lan egiteko niretzako zorrotza. Gustatu zait aldaketa, bai, eta dekoratuak, eta zorrotza, bai, zorrotza. Bai, ondo ulertzeko. Aizkorak zorroztuta, dakizu, kolpez-kolpe joateko edo, aizkorak zorroztan duzu, ez dela kolpe horiek gero jazdakate inongo funtsik. Beti, kolpez-kolpe. Beti, aizkorak zorroztuta. Kolpez-kolpe, eta aizkorak zorroztu. Gelditu, zorroztu, jarraitu kolpez-kolpe. Opa, hoi da. Hau, jazte egin dugu zu urrungo bihaztetako promoa konturatu zea, ez da? Dudariga, erabili. Haupa, usten digo. Eta, Fermin, lehen esan dugu, gero guain royaltiak eskatzen, eta gero, kontua, Fermin, esan dugu leheno, aldundua, Ainoa, emakume beltza, arrazismotik ere hitz egiten da, ez da, ze lakra noa indikan eta badagoen feminismoa, emakumearen indarra, zer egiten duen, belodromoak ere hortan nola erantzute zuen, ez da, bada ordua, emakumeak ere nazkatuta gaudelako, emakumeak ere behar degulako, gure hitza, gure mendekua, gure lehenengo pausuri eman, orduan, feminismotikan ere oso ikuspegi txukuna eta landua dauka pelikulak. Bai, hortan asko aritu ginen, lantaldearekin, gidoilarekin, analistekin, gero ere bai, behin ja gidoia geneukala, Katalin Miner eta Natalia Dankosi eman genion, Arkaizka noizakampo eta iruok behin ja ontzat ematen duzula, orain zuen lana da. Eta horren bi partetikan ere bai iritsi, kritikak, zer dauen ondo, zer indartuko luketen, hori dena analistek egiten dute ez. Eta horren oso interesgarria eta ala iruditzen zaigun horrela izan behar zela, ez? Mugimendu honek asko irakatsi digu, ez? Den hori eta horrela jarraituko lukeen, ez? Naiz eta orain eztabaida handiak egon zenbait frontetan, ez naiz hartuko orain, baina asko irakatsi digu eta pelikulanetan hain zuzen ere horren isla izan behar zuen, ez? Baina ez bakarri feminismo, izan behar zen feminismoak orain azkeneko olatuarekin aldarrikatzen duen, ez da interseksionalitatea. Borroka guztien bat egiten dutela. Ezin duzula batean egon... Bata bestea gabe ulertu. Eta bestea gabe ulertu, hori da. Eta ezin duzu arrazakeriaren kontrako borrokari gabe, ezin duzu feminismo ulertu. Eta migranteen aldeko ez, baina jarrera irmoa ulertu gabe ere, orduan edo konplizea izaten gainera, hortan, ezin duzula ulertu. Orduan internazionalizatea, nahiz eta 80. hamarkadan egon hori ikusten dira.
borroka guztiak. Eta ikusten du klase borroka, baina ikusten da nazio askatasun aldeko borroka, eta ikusten da internazionalismoa, eta ikusten da samurtasuna, herrien artekoa, eta ikusten da denen artean, alde batetikan, ze bortitza izan duzen baitare gerra hotza, baina gero baitare ze elkartasuna, eta momentu batean nola pentsatzen genuen ze iraultzak posibilizen aurrera joan, eta gero ordea ezin horrelakoa izan, ez? Orduan mundua gelditu zela une batez. Sandinismoa bertan bere gelditu zenean hauteskunde batzuengatik atera zen kartela, ez? Munduaren, hori ez, nola mundua eraikitzen ari garen, mundu berri baten eraikuntza eten da une batez. Eten da, baina berriro martxan jartzen da, hori da helburua. Dudari gabe. Eta hor bukatzen da pelikula, eta jarraitzen du polizia gure kontra egiten, hori txantrean haraketatzen zen. Eta ez 88. urtean, 2000 garren urtean. Horregatik, orain dela gutxixio, bai. Orain dela gutxixio, igual, tamarrean, ere bai. Hendik gano zuten poliziak saiatzen galerazten olintzero ateratzen hor txantrako auzoan eta Nafarroako zenbait hirietan, ez, bai. Baina idea hori ez, etortzen denean Josune, eta nahiz eta alert spoiler egingo dut hemen. Ez egingo. Ez. Ez que orain, bai oso gertatzen den. Aste honetan ja zeurazki aterako horrela zinematatik, baina orain pase pilo bat daude herrietan. Bale. Orduan ez egin spoilerra, ze aste luzerako nahi dugu herrietan egotea. Ba, jazta jende guztiak ikusi du, ez. Oain ezten da herrietan, orain ostira honetan irakarriko dugu, ez dakit 10 herrietan, edo 15 herrietan hasiko dela baitare. Fermen, kontuatzen za pelikula hau ikusi daitekela zutik txosna batean? Serio. Pantaila bat jarri. Txosna batean ez. Txosna batean kanpoan. Kontzertu, festival batean bai. Ondartza batean. Ondartza batean. Ondartza. Hartu trago batekin ikusten dantzan aserretuta txosna batean berdintzait olako leku iriki batean. Bueno, bakoitzan nahi duen tokian. Ni esan jozu txosna eta ni... Zetorri zaizu burura txosnakin ba? Bueno, Bilboko txosnetan bai. Bilboko txosna baldin badira bai. Bantxe Gipuzkoako txosna eta Arabakoak eta iparraldeko guztiekin aserretu zea, baina ez da zer gertatzen ez da. Bai, esker iruditzen zait txosnagunen historio hori eta horrela edo aurrera joaten den edo bestela benetan ematen duela gaudela pasaden mendean. Eta horren esan hau Ados, bai. Osa, ni lehenko egunean, justu gainera, pasatzen da pandemia. Eta baina, jetxin nintzen Moskura, ikusi nituen, txosnak eta zanen, baina zer da hau? Osa, ez dugu ezer aurreratu, benetan. Otorun gero, joaten zara Bilbora esan duzu, baina zergatik gabiltzen dute, denbora osoan guk horren beste aldarrikatzen dugun, ez? Irudimena eta lan kolektiboa eta guazen gauzak ondo egitera, erakargarriak egitera. Ondo irutzen zait. Bueno, ez dut zengo ja gehiago txonden inguru, baina ez zait, kultur gehiago hori zaitu behar dugula egiten gauzak erakargarriak ere bai, ez? Horregatik iruditzen zaitu oso garrantzitsua joealik eta teknika aldetikan oberen egiten, ea lortzen dugun jendea engantzatzea, ez? Pelikularekin, ea ondo pasatzen duten baita ere. Zalantzi gabe. Naiz eta gero, mina izatea barrutikan, ez? Kontatu ziaten, lehen gugunean Madrileko golenek dik. Aretoa beteta zegoen. Zenbait momentutan jendea txaloka. Bukatu zenean pelikula, mundu guztia txaloka, baina txalo zaparra da. Grabatu zidan batek, unkitu nintzen. Eta ordea esan zidan, baina gero atera ginenean deno zinematik, joia. Isil-isilik. Isil-isilik, ez? Pentsatzen. Pentsatzen, ez? Pentsatzen. Ez izan zen, garaiura guk bizi izan genuna. Eta zenbait gaztek ere bai, ostia, niri hau ez diate kontatu. Batzuk ez dakienak eta beste batzuk bizi izan duenak bilentzat gogor. Zu badakizu guendikan zenbat gelditzen zaizun kontatzeko, alegia, Blakiz Beltza 3, 4, 5, bai? Guantxe esan dut. 3 bai? Momentu honetan, erantzuna da, ez. Ez, 4 urte hartu behar duzulako zure bizitzako 4 urte egiteko. Oso gogor. Eta horren, imagina zu, azkeneko 8 urteak olako izan dira. 2014an kaleratu genuen komikia eta erakusketa egin genuen. Bilbon, gero itineratu zuena Bartzelonara, gero baita ere joan zena, Donostira, torri zena. Eta 4 urte pelikula egiteko, 2018an. Beste 4 urte egiteko bigarren pelikula, ez? Ni benetan hemen gelditzen naizela. Beste gauza bat, animazioan gauzak egitea, eta lehenguenean Pariseko oain estrenatzen dugula pelikula baitari Ipar Euskal Herrian, eta ez dago frantsesean, orduan, azaroaren 4an, segulako festa antolatuko dugu berriz ere, Baionan.
Toriko da, brass band bat, bokal izenekoa, kaletikan igiliko da, hor joango gara, ekipoko gehienok baitare batez iparraldeko jende asko parte hartu dela iparraldetik, Simu eta Manes Futs, hor Marise Urruti, Iban Rusiñol, Peio Berterretzen, gero Gaztibeltzakoak, eta bueno, denok egongo gara, pase horretan, baina gero Parisen ere bai badaukagu Max Linder dela 500 personentzako areto bat, eta horren joango da baita ere Cracking Dub dela DJ bat oso ezaguna. Horren, badaukagu orain Estado Frantsesean gira bat egin behar duguna, AGNS deitzen zaizki zenbait zinemaretuei, zinema independientea babesten duten zinemak, orduan aurrezten aldeak egiten ditugu eta Zaroen Amazeitik aurrera jagode hango zinemetan. Eta horren Pariseko estudio batek esan zian, joder nahiko luketele igual zerbait egin nirekin, eta oso ondo pentsatu behar dut nire denborak eta aukerak gauza gehiago egiteko, edo ez, edo... Nola kudeatu. Fermin, bakizu zertan importantena, berdin zaigu Black is Beltza 3, bai edo ez, bakigulako jarraituko duzula lanean, eta proiektu berrekin, da hori ja, gure aldetik plazerra. Horrekin geldi izan ez. Asko espertzen dizut hori, ez, benetan. Gaur egun jende asko, ni horrekin etortzen naiz nekatuta, ez? Jende asko kasko eskatzen dizula, eta baina etorri sinema honetara, etorri aurkestera, etorri beste batera. Ezin dut, ez da ganden morarik. Egin beste elkarrizketa bat. Elkarrizketa honekin, egin gut 80. elkarrizketa. Zer da hori? Orduan etengabe ez dut, 5 baino gehiago ezin nituen egin egun batean. Horrein ja behar dut gainera antolatu gauzak eta behar dut arna sartu ere bai, ez? Orduan horrekin sama handia hartzen dudala, zenbait jendeak ez duen ulertzen. Orduan nik hiltzen nahi zonekin. Seguru jarraitzen duela zerbait egiten. Seguro, zu eta daukazun lantalde bikain hori azetek. Hori bai. Fermin, plazerra, beste behin. Dudarik bai, lantaldea dela gauzarik errantxizena, esan nuen bezala, velodroman, bestela ni lantalderik gabe nora noan, ni bakarrik. Eutsi Goiari, zorionak, beste gauza oso garrantzitsua egin duzu Euskal Herrian eta Euskal Herriarentzako eta hemendik kanporako. Beraz, Eutsi Goiai. Eskerrik asko. Garaipen arte. Apasuek eta kolpez kolpe. Eta orain zuekin, Ekil Doktorea.